Iepala lagunak, hemen txai naiz. Gaur gabian zinemara juteko asmoa dakat eta hemen txai naiz kartelera irakurtzen. Eta begiratu, gaur bertan estrenatzen duen Nina. Thriller bat da, emakume western garaikide bat, non iragana eta oraina mendeku historio batean batzen diren. Ai ama, zer nolako itxura, western garaikidea, mendekua, hau ikusi behar den bai o bai. Eta gainera, bertan lan aitenun aktore bat gurekin izango da, eta kezka guztiak galdetuko dizkiogu. Hortxe gelditu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Inigo Aranburu ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko. Dena ongi? Oso ongi. Bueno, txitxarek eta zemuz, gaur gauen estrenatzea Nina pelikula, eta... Lasai, inda daolako. Inda daolako, ez da? Ja, pelikula inda dago. Irrikitan azteko, eta zeatik anjun bihar debi guztia, zer topatuko dugu bertan? Mira, oso pelikula potentea dalako. Esaten dan bezala, da, western femenino garaikidea. Ja, horrekin bakarrik. Dana lotu dugu, eta gero, esango dizut, pelikula honek, bueno, mamila dakala, eta gero zerbezatxo bat hartzeko eta eztabaidatzeko ematen dula. Hori asko gustatzen zaigu, gizakilei, Bueno, eta zein da zure papera bertan, zertan ikusiko zaitugu? Ni Blas naiz, eta naiz Ninaren txikitako laguna. Vale. Bueno, gero nahi badezu gehiago esplikatuko dizut, baina herrira bueltatzen da, mendeku bila eta Blasekin topo egiten du, eta, bueno, Blasekin topo egiteatik, berak birpentsatuko du, mendeku hartzea aukera bakarra ban ala ez. Hortxe utziko jau, noski, dudik gabe, hemen txegatu nago guakin, da, bueno, zukalden zemuz moldatzezea? Bai, kaixo, zemuz, ondo, bai. Ez naiz kaixo moldatzen, ondo. Eta gozo gintza, gustatzen zaik? Ez, egitea ez, jatea bai. Jatea bai, gaurri ningo deu, eta jan ere bai, eta aldi berian, Nina filman nundik noa di joan, eta beste lan asko ere bai tituzunak komentatuko ditugu, ados? Oso ondo. Adi lagunak, hortxe gelditu. Bueno, lagunak eta Inigo, garatuko izuet pausuz, nundik nuen ibiliko gean, errusiar pastela biteko garaian. Bakizu errusiar pastela dela bizkotxo bat almendraduna, eta gero daka krema mantekila bat urrakin aberastuta, baino potente da, pusketa txiki bat jateko da pastela. Eta hemen ingo deuna da, prestatu bizkotxua. Bizkotxo iteko ingo deuna da gorringok zuringotatik banatu, eta gorringok erabiliko ditugu hemen krema pastelera iteko. Eta zuringoak ingo ditugu azukriakin arrotu. Ondo arrotuko ditugu, behin ondo altzata daudenian, armendolen irina botako deu, eta horrekin ingo deu bizkotxitua. Gatza pixka botako deu, sosito esibiltzeko. Eta gero hori ingo deuna da, plakatxo batian, ikusiko deu, manga batian sartuko deu masatxua, eta ingo ditugu borobiltxuak. Ikusiko deu, honekin eabaliko deu, berdin-berdinak iteko, edo erakutsiko duzu teknika bare bai, txurrituak inin, eta gero arituak prestatzeko. Prestatuko ditugu bizkotxito borobil batzuk horrela, eta inberditugu bete esan deu mantekila aberatz honekin. Da krema mantekila, baino urrana. Dazkau, esnia, esnegaina, azukria, bertan ateako ditugun gorringuak, gero mendakau, pasta urrana eta gurin pixkat. Gurina fundamentuakin, Hemen inbiar deuna da, zutan jarri esnegaina esnekin eta gorringok azukrekin. Aparte, zutatik kanpo. Hoi, irekin, Joseba, ez zera apuntatu eta ja, ni galdu inaiz. Io zer kezka nahi galdetu ja, ni hemen dikena moituko, bale? Nik iri galdetuko ja, filmanare bai, lasaion. Ingo deuna da, esnek berotu, gero gorringo eta azukrera bota, berriro bertara, natilatxo batzuk bezala prestatuko ditugu, hoiek ostutzen dianean, opeltla gaudenian, ingo deu hoi krematu, gurina guztiakin eta pasta urranakin. Eta horrekin ingo deu krema bat, mantekila urraduna, ingo deula geho bizkotxitok bete. Bizkotxito bat, krema jarri, beste bizkotxitua, azukar glasa, eta hoi listo eukiko deu, jateko prest. Oazen. Eta hoi nola potentia da, jarri deu frutu gorrin kopatxo txiki bat, laungarri bezala. Eta hemen ingo deuna da, dakau, estilla karamelizatzen jarriko deu zutan, laranjan azalakin. Eta gero ingo deuna da, frutu gorri horiek txukun moztu,
eta kopa baten jarriko deu, armendola igual pixka dotore jarri, azpin karamelo pixkat, frutuak, menta, eta hori izangoa pastelan lagungarri. Ados? Ados. Ados. Bai. Bueno, nik ja nekatu nago esplikatzen, Bai, nik ingo dez, lasai, nik ingo dez. Ondo, ez. Hemen, sekulaz banatu alditu gorringo zuringotatikan. Ez, hori zete ingo ez da. Gehintxo izango guan. Venga, guazen saiatzea. Bai, saiatu ikusiko, gaina akutzingo ja, tegoz errexeak eta hurrengoako, zeo zein berroken zegoen, nik hori basekititen. Venga. Vale? Josebak inun. Goidek. Hemen, inbiar ditu gorringo kutzi, ni uste hemen nahiko. Eta hemen zuringok. Bi teknika daude, bat, alde zuin, arrautzan erdila utzita, Bai. edo beste bat, errexago, nik erakusti dutena ez du nahi sekula, iten desuna da, hemen bota arrautzak, garrantzitsuena da, gorringoa puskatu gabe botatzia. Ja. Vale? Gorringoa puskatu gabe bota, txukun, eta behitu, laurak bota horrea, eta gero ingo deuna da, jaso gorringo eta bertara bota. Eskuakin? Bai? Oso. Garbitu dituk, ez da? Bai. Vale. Venga, ire kontu, bota horrea bertara, eta gero horrea. Baina, bana jungo. Bana, nabazu hori da, gaurrengo hartu. Venga. Tiki, olein. Bai, nik ezin dut hau egin eta itzegin batea. Ba, in, da gero itzein. Edo besteak geldiu, eta gero in. Vale. Bueno, eta nik esan duten bezala, esnek berotzen jarriko ditut, beste bole azukre botakoet, eta bagoa zierrek itxarraka. Eta, ernea, errezeta egitea torre, beizak zetxuku, ni. Nauzi. Vale, baina guain tarte bakoitzian kontatu jak zeo ze, filman nola ibilizaten. Eta eskuarbitu gara ditut? Ez, batetik beste ibiltzeko, ez, guain garri jaska. A ber, ze kontatuko dizu? Kontatu iguk, bueno, gaur estrenatukoa, bai. Noiztikan hasi sinaten hau egiten? Ba, beira, maiatzaren 2an urtebete intzun. Bukatu zala, grabatzia, hasi sinatela. Eta bukatu ekainaren 8an edo ordu. Eta gero dana montaiak iten, da historik iten, da urtebete. Bera beti urtebete izaten da. Ona, bueno, badakigu, kontatu zu zertan ibiliko zea, baina zer beste aktore topatuko ditugu bertan, zer jende topatuko dugu filma hontan? Ba, bera, filma hontan dago Patricia López Arnaiz, protagonista, eta, bueno, kriston aktore, onena, netzako aktoririk onena. Gero, Dario Grandinetti, baita hor dago. Eta gero, Nina gazte egiteko Aina Picarolo aurkituko dugu. Aina Picarolo da neska gazte bat, katalana, eta da marabilloso baitare. Gero Ramon Agirre ere aurkituko dugu, Miguel Garcés, gazteiztarra, bueno, oiek batez ere. Izenen bat aztu iten zait, baina... Norbait aztuko, baina, bueno, topatuko deure bai. Osondo. Vale. Eta, bueno... Eta mutil legazpiko mutil bat, Eneko Gutierrez. Hori ez, etaztu nahi. Vale. Bueno, eta sakondu pixkat historiua, nola dijua filman mamilla? Ba, beira. Puskatu intzait. Bai, azkarri biliko gaituk. Tiki, listo, venga, listo. Ero puskatzen mazai bixi bili berrek, vale? Vale, lasai. Ba, beira, esan dudan bezala, Nina western femenino garaikide bada, eta hori, Nina bueltatzen da herrira, mendeku bila, eta hori da historia zer egingo duen, ez dakigu azkenen mendeku hartzen duen edo ez, eta hor geratuko da pixkata irean, eta tartean Blasekin topo ingo du eta herri guztiakin, ez? Orduan beha ator asako egin beharreko egitea, baina derrepente zalantzak sartuko zaizkio, eta bueno, hor egongo da, eta orduan hortan pasako du pelikula osoa, pentsatzen zer egin edo zer ez egin, Eta adibidez, nolakoa da zure papela? Asko egon bihartzea bere onduan, asko lagundu behar diozu, txintxeta jartizkiozu, o zein da zure eginkizuna? Ez. Ba, a ber, ni Blas naiz, nire izena Blas da. Garbitu honekin garbituko naiz, ez? Bai, noski. Vale. Eta Blas oso tipo koldarra da, egia zan, oso koldarra, eta ez da bat ere ondo egokitzen herrira. Eta ordun eta Nina ez dare, bueltatuko da kanpotik eta herrira ez da egokitzen. Orduan behaiek berriro topo egite dutenean, bueno, kriston konexio eukiko dute, beti guk esaten genuen baitasun errazioa zala, ez romantikoa, baina bai, elkarri asko lagunduko diote, eta, bueno, behar zuten aurkituko dute. Eta, bueno, Blasek oso gaizki pasadu, 30 urte hauetan, oain dela 30 urte juntzala Nina, eta oso gaizki pasadu, ze Blasek adierazten du herriaren isiltasuna, gertatu zala zuten ez ere egin, eta
Bazkenduko izut. Hazin behar nahi zonei egurra ematen. Segi kontatzen. Bai, eta... hori, zertan nintzen, ja. Ninen nola bueltatu zan herrira eta nolakoa zan zure pertsonaia. Hori bai, baina ezin dira zu arrautzak endu eta orduan eta moztu, ja... bai, badakit. Oso gaizki pasazula, Blasek, eta Nina bueltatu behar da eta bronka bota behar dio berriro beha konturatzeko, gauza hauek ezin diala horrela utzi eta isildu eta horre egin behartzaiala. Eta pixkat ninakin lortzen du, pixkat koldarri izateari jau uzten dio pixkat. Indarra, behar duen indarra. Baleko indarra ematen diozu balekua, bai, orduan, ezta? Bai, orduan bai. Bueno, eta hor, Ninak orduan huelta ematen dio, lortzen du bere naia, edo... Claro, es que ya, hori ya ezin da kontatu, vale. Ni gora etortzen nahi, vale. Ondo. Tungo zea gaur ikustea pelikula, ezta? Hombre, horri bilina ja sarrerak hartu ditut, mugigorretikan. Eta zesan behar nizun. Non grabatu zenuten hau dana? Nondikan noa ibili zinaten? Bira, batez ere Mundakan. Ona? Mundakan... Olatu alda surfiten da dana, ez? Nik ezin du, porque ezin nun eguzki hartu. Vale. Eta ezakit surf egiten, baina batez ere ezin nulako eguzkirik hartu. Baina batzuk bai hartu zituzten pirauak eta horri ibilizian. Bai, eta, batez ere, Mundakan, gero Bermeora junginan, musikan, hor bueltaka, zonalde horretan bueltakan ibili ginen. Eta pelikula gertzen da herria, ez da Mundaka, ez da Bermeo, da Arteire herria, asmatutako herri bat. Vale. Eta oso divertigarria da, porque pelikulan, pixkat, Andrea Jaurrieta zuzendaria naparra da, eta zizur nagusikoa da, eta bere herriko kultura eta bere herriko gauzak sartu ditu, baina Euskal Herriko kostaldean gertatzen da, ez? Orduan nik beti esaten nion, pelikula grabatuta zeola Nafarroako kostaldean. Piskat hor dago... Ona. Bere garaian iriste zan, Kostan de Nafarroa, Bai, noski. Hala esateu bintzat. Nien izan bizi, baina hala esateu. Eta, zezan behar nizun. Badakit, Malagan ja estrenatua dela, gaur zinemetan ateratzen dela, baina Malagan estrenatu zen dutela, eta gaina sarien bate bai jasotakoak zeatela, ez da? Kritikaren saria mantziguten, eta, sorpresatzet esango, baina, kriston poza hartu genuen. Bai. Eta Malagako festival horretan, nola izan zen? Nola jasotzen da premio hori? Zenbat pelikula zeuden, edo nola izan zen panorama? Baina oso gaizki datuko nahi, zenbat pelikula zeuden horreiaketan, ez dakit. Emezortzi hortik... Danak estatut maiakuak. Ez, porque, estatukoak daude, baina gero latinamerikanoa daude. Ez que hor ez dakit zer esan, porque ez dakit bi lehiaketa dian edo dena batea, ez dakit. Baina, kritikaren saria guretzat izan zen, eta bakarrik guretzat. Eta gaina garrantzitsua da, zeatik, aktorena o zuzendari, baina kritika... Kaleko jendiak esateuna hori oso garrantzitsua da, ez da? Jendiak jaso duna, gustatu zaiola, alegia, ez da? Batzutan igual profesionalentzako eundoko filma da, baina azkenian kaletarrak ikusi behar du filma, ez da? Hori da, kritika kazetariak ematu dute. Kaleko jendea da, baina oso zinefiloa dira, Vale. Profesionalak dira ere. Hori da. Ondo, pixkat ikasi deu, baina Ninak hobeto esautu nahi bazue, honenak aur gaben pelikula ikustea gutia, eta hurrengo gunetan ebai bertan egongo gata. Eta, guen ingo deuna da, hau arrotze zaiten bitartian. Arazo baina batzutan, zuringo kostatik egia. Agian nik indarko dut, Aida. Guen pasako izut. Ingo deuna da, gronsea jungo geha, grosen dao, bronzen ez, grons, eta ikusiko zuen bertan, eundoko jaki mordo bat, eta goxuak emateitue. Guazen ezautzea. Kaixo Joseba, Ibon Leunda naiz, hemen txegera kursalparean, eta ongietorri gronsera. Gronsturriola orain dela 2 urte iriki zen, proiektu bada Aitziber nere emazteak sukalden egote dana, eta ni Ibon Leundak sortu genuena, eta nahi genuen kursalparen espazio bat jartzea, modernoa, euskal janarie defendatzen zuna, eta espazio desberdinekin. Kokapena da oso estrategikoa, kursale pare-paren gaude,
Eta horrek esan nahi du, hor zerbait egiten denean, beti gutzako jendea erakargarria izaten dela, jendeak hartzen dula, eta baita ere, pentsatu behar da, festival de cine izatea dela hor, baita ere jasaldie hortxe daola, Zurriola bertan, eta orduan kokapena oso estrategikoa. Bronx dator, Gros eta Bronxen jokua da. Orduan pixkat Bronxeko estilo industriala bilatzea da, eta gero barrioa da Gros. Orduan hortik datu hori zena, alde batetiken, eta beste aldetiken, diseinue ikusten bezala, tubok eta kanpotiken, baina gero da toki oso komodoa, lasai egoteko, jende asko etortzea goizetiken ordenagailukin, bere kontu esatea, familin, umekin, espazio bat jende askontzako. Bezeroa gehien bat, 80% da bertakoa. Gastronomia aldetiken, nola gu izatez gehan Tolosa aldekok eta Goierrikok, daukeguna da ekoizle asko zona alde antako dienak. Bai harakina, bai kafeak hartzaiguna, bai sagardoak hartzaiguna, jende asko hangoa da, eta sautze duna betitiken gauze asko zaintzeula, produktua maite duna, eta dauzkea gauz guztik bere esaugarri nahiko berezik. Orduan horrekin lortzen duna da platerak beti eukitzea identitate bat, euskal janarina. Gero elaborazio puntua dauke, sukaldea nahiko berezie da, eta aurrekuntza askokin. Orduan elaborazioa oso aurreatuta dau, baina janak identitate dauke, identitate galdu gabe. Gosaria aldetiken da gure fortetako bat, jende asko etortzea huevos benediktin edo jatea. Gero beste aldetiken platera aldetiken, etxeko fritoak eta jende asko gustatzaiela, betiko kroketak, langostino berezi bat, olaite duna. Gero sekzioa daukeu deitzeiuna baratzakoa, eta hor beti temporadako gauzek egoteie, arlo vegano batekin baita, gero eta gehiago daukela eskaera, eta gero arrai aldetiken, normalen bertako gauzetan, txipiroia begia hundi da, rape beltza egoten da, aragi asuntotiken, Tolosa aldeko txuleta, noski, milanesa bat ite deuneiko esaugarri edana baita, bastante berezie, haize pixkat. Erakutziko izuna da, postre bat, probintziko beste lokal guztitan utzi deuna jendea agozabalik eta guaina igana hemen Bronxen iten. Hau da Gros Zurriolako sukaldea, eta gaur ere erakutsiko izuetena da gure postrerik ezagunetako bat. Dela brulanta. Brulanta da brownie eta kulantaren arteko nasketa bat. Oain dela 10 urte baino gehiago, nire sukaldari buruarekin asmatutako errezeta. Hasteko nahastuko ditugu arrautzak, txokolatea, mantekila, irina, azukrea eta gatza pixka. Egia da aurrena txokolatea jarriko dugula bere moduan eta dana nahastuko dugu. Beti izan du arrakasta. Txokolatea zalea da nahi, nola oso txokolate hona erabiltzen dugun, asko gustatzen zaio. Eta hemen, Torrijanen ondoren gehiena gustatzen da. Gure sukaldaritza oinarritzen da hemengo produktuak. Saiatzen gea, hemengo arrautzak eukitzen, hemengo txerria eukitzen, eta jende guztiarentzako errezetak bilatzen ditugu. Ez bakarrik jende gaztentzako errezetak edo jende edadetuentzako errezetak. Pixka bat iten dugu danentzako. Ontzian sartuko dugu eta labera jungo da. Ateratzen dugunean egin behar dena da oztu, normalean uzten da pixka bat labean eta gero kanpoan, eta itzen duguna da gau oso bat eduki txokolatea bere lekura juteko. Hau gau osoa kamaran eduki ondoren bere lekura juten da. Horregatik jeisten da pixka bat tarta. Eta gelditzen zaio gainean txokolate gogortua bezala. Mozten dugunean ikusiko dugu nola bere testura bueltatzen da. Hemen duzue gure proposamena. Hemen aurkituko gaituzue, Gros Zurriolan, kursalaren parean. Ondo izan, agur! Aupa Ibon eta aupa Itziber, eta gora zuen garitaz hori, porque erra lekua da gaena, Oso polita, bai. Hoi da, gauza morro, ite zuena, hauzokoa zea, ez da? Bai. Ze polita, ze txukuna, eta egila esan hoi da, goza, ja, baska, ja, merendatzeko, afaltzeko tanako, balio, eta ze dotore da kaen. Jarraitu hor goxatzen, da goxatu arazten, eta gurean jarraitu gara. Hemen kostatu zaita barrotzea, baina bakizu noiz nahu arrotuta esatezu, prestakat. A ber, vuelta maiozu. Buruan gainean, Ez.
Buruan gainean, Bildurak egin dezu, Bildurak egin Me cachi la más, qué gallina, tío. Bueno, gurean jarraitu berdeu, Hemen iberdeuna da, bota armendoren hautza, eta gerengo deuna da, mangatxo batian sartuko deu, vale? Eta inberdituguna da, arituak prestatu, vale? Bai. Venga, ingotena da, nik mingain batekin bertan sartu, nastu, honedaka azukre zuringo, eta gero dakana da armendoren irina, Kiston, bizkotxito, xamurra, goxua eta suabia dau. Inbiar deun bakarra da, borobilak ondo jarri, eta labian iten da, temperatura nahiko altuan, baina nahiko bixi, Zeratik xamurra gelditu behar du barrutikan. Eta hemen, behitu, lagundu jazu horrela nabazu. Azpitik heldu, azpitikan, oide garrazo ja, horrela, Eta ni guain ingo jaten adek, hau, barroa bota. Ona, pastelero utza izi, Ona, vale, eta gero hemen... Honi ere vuelta emango dio eta buruan jarriko dut. Bai, guan jaez. Ezai gora etorri, hemen gaina behitza beste truko badek, hau dana, puntara juteko eta izeik ez gelditzeko, hola, itea. Mira, nona juntan urrutira, Eta hola ja, bikain dago hau. Venga, ingo deuna da, arito atea, vale, plakatxu atea, eta esan dizutena nazu, arito aldeu erabili, zu erresago ibiltzeko, baina behitu, berezian, ni moztio puntxatxua, horrela edo punta moztu, vale, eta aldia bota horrela, eta horrela utzi. Hauzu, txukune biltzeko nabazu. Hori berdet. Bai, aritokin jartzen dek, holaitek, raka, eta vuelta guztia itekenian, altzeitek. Ez galdetu zer hau egiten badet, Hau egiten dudan bitartean ez galdetu ez. Venga, lasai. Gelditu itzeiteko, bale? Bai. Bueno, ninakin ibiligia gora, bera, baino beste desiente lan aktore beti lan asko askazu eskuartian, ez da? Bueno, hori da, hortan saiatzen gara, baina, ber. Hortan saiatzezat, ez da? Ez gelditzia lanik gabe behintzat, ez da? Hori da. Zeratik, hori da, lanak dituzu eta lanak akasunean tope ibiltze izaten, baina gode realmente bate gabe, ez da? A ber... Andereño! Beitu, honekin dirigituta, honekin zanpatu, bale? Beitu, goikoakin zanpatu eta beikoakin mantendu. Oain bai. Vale, oain bai. Venga, burrenan bila, oazen. Horretzea, mateik. Bueno. Trikua, mateik, itxastrikua, mateik. Ondo guaz, lasai. Goxo bateakoa berdin da. Bueno, esan dakua, badakit beste lau pelikuletan aizeala, ez da? Bai. Zeintu dira zehazki, goatzaltzea laurak. Saiatuko naiz. Bai, aurten oso urte ona izan da niretzat, aida izaten. Ze ona. Bueno, zemoz. Ondo, gaitu, txerriki txarraka. Jo espatulatxuakin bildu dutugu eta listo, lasai. Eta okuide. Ba, beira, horten egon naiz. Bueno, ari naiz oain, Carmele pelikulan, Asier Altunaren Carmele pelikulan. Carmele, vale. Bai, gero David Pérez Añudoren azken erromantikoak pelikulan, Gila pelikulan ere on naiz, Gilari buruz aidia pelikula bat egiten, bai. Eta Sin Instrucciones. Jope. Oida, aurten egin dudana. Eta nola moldatze zea lauakin batea, kuadratu ditue ondo danakin batea ezeoteko, bueno, bitan ezintza banatu hori garbi dago, ez? Bai, gustatuko litzaidake batzutan, baina ondo. Bai, eta hau eta nahi... Suerte uki behar dezu, porque, karo, data pasatzen izkizunean, aderko izitzen duten edo ez, baina, lortu deu. Eta lortu dezu, eta adibidez, hauek laurak ja grabatuta daude, edo oaindikan... Ez, Carmelen oaindik sesio bat gehatzen zaite. Vale. Sesio bat galditze zaizu, eta noiz kaleratuko dian badakigu, edo daude... Normalen urte bete pasa, berda, nina bezala. Lan prozesuan daude orduan, ez da? Bai. Ba, eta esko hori urte beten, eta irutze zait, nahiko bixia izatela. Urte bete lehenu hasi grabatzen, porque batzu pelikula batzu daude, ez dakit, igual Hollywood, eta zain nahi ziten, guendala 3 urte grabatuta, guendala 2 urte grabatuta. Hori Hollywood izango da, normalen ja urte beten, 10 hilabetetan, egin daude. 10 hilabete, ados. Orduan presupuesto emate baina gastatu inbiar da lehen bailen, ez da? Bestela igual kenduta izu, ados. Bueno, hemen ikusi ezu, hauxe, naztuet, gorringok azukrekin, irekiten dakau hemen esne gaina eta esnia, eta guan ingo deuna da, beitu, iten dut, bertara bota, harrapatzeko ontzian daun guztia. Vale. Eta ontzian daun guztia, harrapatzeten nian,
pixka guendikan hemen lagatzen dut, eta egiten dutena da, txak, dana berriro bertara. Vale, eta hau huelta eta huelta, natiatxo batzuk iteko. Hau garrantzitsua da ez du irekin behar. Irekiten badu moztu itea. Horun, adion beharria eta pixka loditzen hasten danean, tak, kanporateako dugu. Vale, horiek zemuz, itxastrekuak. Vale, eman honei hueltak. Bai. Eman honei huelta pare bat. Utziak hemen. Aber, espatula txiki badakaten. Eta ingo deuna da bitu, Hau pixka gehiago bete, hau ere bai, eta hau ere bai. Eta hau, listo dakau. Eta ingo ditutena da, pixkat, txukundu, horrela xe, berdindu, eta ondoren, ingo jouna da, azukria bota gainetikan, azukar glasa, dala, azukar glasa baldakizu zerdan zehazki. Baldakizu azukar hautz hori zerdan zehazki, glas esaten dan hori. Bai. Bata, normala, baina txirkituta. Bai. Hoxe, ezta? Ekologikoa, bai. Min gainetik endu izut, ezta? Ia izin Hoi izan darrun. Ondo, aiaiz. Ondo, ikusten ja loditzen bezala idala. Hemen jarri. Segi moitzen baina, Oso ondo gitxaztu. Bai, beroan dago, porque ja galdu. Bai, goian, lasai, baina ja berotik kanpo, hobeto. Hemen de, golpetxo batzuk emango eskio, eta goian botatzen dion geruza txiki honekin, lortzen dugu pixka kurruskari gelditziak gero gure pastela. Oso toke harra ematen jo. Vale. Ondo, ez da? Bai, oso ondo. Vale, guain, hoi, zutatik pixka kanpoago dakaula, botako dio krema, ungo da epeltzen, geho gurina botatzen, egingo dugu mantekila aberatz bat, kiston goxua. Eta hortako, hemen ja, inbehardetena da, hau xatea, behitu nola lagaeten, gurina, ez da urtuta, baina erdi urtuta. Eta guain, zutatik kanpo, ja hau botatzen jungo beha. Zuzegi moitzen. Jarra gehatuko haure bai. Vale, mingaina bat bihardetena ondo aprobetxatzeko. Bueno, eta lau lan horiek, bueno, ja errezeta ikusi dugu bagoa zela bideratzen, lau lan horiek tatikan, baldakizu zein estrenatuko dan lehen da bizio, goendikan hori ez dizu esaten zuri zehazki. Hori ez dakit, keba. Azkenak ega enteratzen. Zuek azkenak esaten enteratzen. Bai. Eta listo da honian abixatze izu ez. Hori da. Ados. Bueno, eta lau pelikula hauek gutxi baliare, antzeslanetan egibitzez, ez da? Bai. Oaintxe bertan egea, oaindik egiten ez nahi inoiz Dublinen egon. Bai. Tentazioa konpainiakin, eta komedia bada, oain dela urte eta piko hasi ginen, eta oaindik abendur arte bolau dazkoagu. Jope, eta? Atope, hor Mireia Gabilondokin, Aitziber Garmendia, Inigo Azpitartekin, eta oso divertigarria da, egia zan, oso ondo dago. Eta, nundik noa ibiltze zate, hemen Euskal Herri mailan, o kanpoare bai atea zate, edo? Ba, Euskal Herri mailan, kanpoan gea Mogerrea, Huelban, baina bolo elkarre eukidugu zea kanpoan. Baina beste guztia Euskal Herrian. Bestia bertan. Bai. Ona. Eta, goendikan orduan, uda parten da ibiliko zate bolo horrekin ebai... Bai, udan Donostira bueltatuko gea, Gasteizene ongo gea... Bai, bueno, bueltak abaindik. Bai, oso gustora. Eta, azkenian, bueno, beti galdetzea galdera, baina askotan dek ama oaita zein maite gehiago. Ze gustatzea, hor holtzan gainen ibiltzia, o kamaren atzian, edo... Ba, oso desberdina da. Bai, Gauza da, nik antzerki egiten dudanean, normalen komedia egiten dut, edo komedia egin dut, eta asko gustatzen zait. Eta ikusentzunekotan, ez dut inoiz komediarik egin, baten bat bai, baina ez dut horrela komedia ez dut egin. Eta hori egiteko gogoa dakat bain. Orduan ez dakik, zatikan ez tekin komedia. Hori ezin dut konparatu. Ados. Bueno, izitxura idekartzen, baina ikusizue, pastelak, ez dielak pusketa hundik ja jatekuak, Hemen hau, pastel hau jaten bazu pusketa bat, eta pastelerdia jaten bazu, bagizu zema gurin jandezun, ez da? Asko, azte guztikua, azte guztikua. Bueno, haure martxan dakau, oso ondo. Horregatik ez zukaldatzen ez dut egiten. Ez. Zakidalako jakin nahi zenba da hon. Hori guentxe esan de garrazio, hori guri askotan esatik, kruasanak egite dut eta oi, homo, zenba gurina bota ez bai, zun munduan jandituzun kruasantanetan, hori bezain beste daka gutxien ez. Ja, hori da. Eta askotan gurina berren, da benetako arrautza berren, geho beste koipe raro batzuk, eta guendik eta okerragoak dianak. Ez dugu gehiagi aipatuko, ez da? Utzi, hor utziko dugu. Hor utziko dugu, ondo. Bueno, eta Inigo, antzeslan honek, ze kontatzeu? Ba, beira, bestearen onarpenari buruz hitz egiten dugu. Eta gauza da, bueno, famili bagea, bai, oso interesgarria da, eta famili bagea, eta orduan gure alaba, Mireia eta nire alaba Aitziber Garmendia, Aitziber Garmendia edo Elena, pertsonaiak, oain dela 3 urte bikote bazukan, neska bat, eta guk ez genuen erraz hori onartzen.
Eta orduan etxetik aldintzun, eta 3 urte ondoren etxea bueltatuko da bere neskalagun berriakin. Eta orduan guk kriston esfortzu egin dugu onartzeko bere neskalaguna eta gure alaba, baina etxea iritsiko da bere neskalagun berriakin eta neskalagun hau pixkat arraroa da. Neskalagun honek zerbait arraroa daka, oin ezin dut esplikatu, eta orduan berriro arazoak ikiko ditugu gure alaba onartzeko. Eta guzti hori gertatzen da, Gabonetako afari baten, eta, bueno... Gabonetako afarian ez da zer gertatzen inoiz, no? Ja, guk hori asmatu dugu, ezakit zergatik. Ona. Bueno, hori ere interesgarria ikusteko, eta gainea egia esan, gero eta gehiago guztetan, lehenoen itzan antzeslan eta jutekua, baina egia esan antzeslan batea jun, eta azkena inoizin izatea antzeslan batetik, ze triste, beti dago... Takit, jasotzen dezu zerbait oso interesgarria, eta nola holtza gainean jende ikusten dezun, egia esan asko betetzeue. Ni ez pelikula eta sinemara gaur gabenen tokatzen zaitela jutia, baina gehiago kostazizai pantalla barrun sartzia antzeslan batian baino. Nahi gabe ezakit gehiago sartzen naiz. Ez hor bertan gertatzen nahi da dena, orduan bertan zaude. Ez dezu behar sartu ja, hor zaude. Ja, hor zaude. Horretik, ani biliko non, bestera ni asko despistatzen nagoeta. Bueno, launak, ikusi zuen bezala, bizkotxok laben dazkau. Krema, guain dao epela, eta ikusten zuen pixka biguina daola, baina gurina bakizuen biguntzen danean, o berotzen danean barkatu biguina daola, baina hori ostutzen danean, bere gurinan testura hartuko eta preste hongo da, geho pastelan barrun jartzeko. Eta gero inbiar deuna da, kopatxua prestatu, eta bitartzen jungo da beste reporte bat ikustea. Ados? Zehazki joango gara, koketi keiksea, Bilbon dao, eta nola ez, keikak iteitue, eta beste gauza asko, guazen ikustea. Aupa Joseba, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, nire nenaz, bera da Ester, eta hurbildu zarete gozogintzaren da berri hau ezagutzera, Santutzun kokatuta dagoena eta koketi izena daukana. Así que, bueno, ezagutuko dugu aber zer egiten duten hemen barruan. Koketi den da aurtengo martxoan ireki zen, eta, bueno, proiektu honen atzean pertsona bakarra dago, da Ester. Esterrek urte asko zera matxan proiektu honetan lan egiten, bere aurreko lanarekin ustartzen zuen bitartean, baina egun baten eta bere familiaren animoei esker, bere ametsan apostua egitea eta bere pastelak jendeari ezagutaraztea erabaki zuen, eta horrela sortu zen koketi. Bueno, hemengo berezitasuna batez ere cupcakeak eta tarta pertsonalizatuak dira, baina horretaz aparte, denetariko produktuak aurki ditzakegu, browniak, tiramisuak, azenario bizkotzoa, eta ideia da pizkanaka produktu gehiago gehitzea. Koketiko produkturik arrakastatzuen artean, azenario eta garagardo cupcakea daude, eta jendeari asko gustatzen zaio, azkenean, detailetxo bat izateko norbaitekin oso produktu onak direlako. Bueno, eta orain heldu da momentua, eta egingo dugu errezeta gozo-gozo bat Esterrekin, hasi que, zatozte gurekin. Bueno, gaurkoan egingo ditugu bi errezeta ezberdinak. Lehenengoa izango da vainillazko cupcakea mugurdiz betea, eta bestea izango da cupcakea red velvekoa. Bueno, basiko gara mugurdizko cupcakea egiten. Hasteko aldez aurretik prestatu dugu vainillazko bizkotxo bat, gero zulatzen dugu, eta mugurdizko mermelada sartuko dugu barruan. Orain prestatuko dugu krema bizkotxoa apaintzeko. Esnegaia montatuko dugu, eta gero glasa azukrea eta gazta krema montatzen dugu, dana nahazteko. Ester, gozogintzaren mundu honetan hasi zen, talento naturala du, txikitatik oso sortzailea izan da, eta beti izan nahi du bere kabuz zerbait sortzea. Así que, badakigu eta badaki, hasierak ez direla oso errazak izaten, baina, hori Ester ilusioz beteta dago eta pastel bakoitzean nabaritzen da bere ilusioa. Krema egin ondoren, apainduko dugu bizkotzoa, eta amaitzeko jarriko diogu mugurdi fresko bat goiko partean, dekorazio moduan. Esterri denetariko produktuak enkargatzen dizkiote, baina batez ere ekitaldietarako egiten ditu. Eskontzak, urtebetetzeak, jaurnartzeak, agurrak, dibortzioak, denetariko ekitaldietarako.
Orain arte, enkargurik berezienetariko bat izan da bere ahizparen eskotzarako tarta, oso berezia izan zala. Red Velvet cupcakea egiteko, prestatu dugu Red Velvet bizkotza, krema bat prestatuko dugu gaztarekin eta krema horrekin apainduko dugu cupcakea. Oso zaila da denbora zehaztea, ze adibidez eskontzarako tartak erronkandia da Esterrentzat landu behar duen neurriengatik azkenean. Orduan, horrelako tartak egiteko orduak eta orduak ematen ditu amaitzeko. Amaitzeko dekorazio moduan hartuko dugu krema gorria, arroza bat egiteko, eta gero krema berdea hostoak egiteko, eta listo. Bueno, Joseba, eman dituzu gaurko proposamenak, hasi que bakizuen on gauden, Koketin, Bilbon, animatzen zaituztegu lokala ezagutzera. Eskerrik asko! Agur! Aupa bikote, aupa neskak, egila esan, ze gauza hona dan, gozo ehar bat eukitzean noiz benka esan duen bezala, Holako pastelak, egun berezitako, ezin obiadia. Eunero jateko ez, launak, bezarka da handi bat, eta jarraitu olako gauza, goxo-goxoak iten, eta gu zaiatuko gea, olako zerbait iten. Gurian jarraitu berdegu, hemen nindeuna da, beitu, bizkotxitok labetik atea ditugu, eta ostu india. Telebista makizu magia ite dula. Beitu, hau pixka xelebre gelditu dira, baina oso polita, Bestia gre, bai. Ez erakutxio, baina hori politen, iruditzen zait. Hau hain olakoak, inbier, hori gertatzeigu batzutan ite deu zerbait gaizki izukaldian. Venga, atein, bero, gaur bai zola ona, gaur bai ona, eta ni aia, mikatzi lamar guain beti hankasartu jarrona iteko. Baina, ikusi ez, gauza bakoitza bere xarmadakala eta dana goxua geratuko dira. Garrantzitsuena esan nahi nuna, ostu inbiardia, zigatik hemen sartu deu krema, eta dakaure bai hotza. Hau bero balin badakau eta krema bai hotza, baina nola gurin asko dakau, botatzen badau bertan bera gelditukoa. Prest dakau, hau barron sartu, azukria bota eta prestatzeko. Eta jungo gea bestalde, esan deu inbiar deula, karamelizatu pixkat estilla, eta estillai botako jou, laranjan birrindura, eta gero frutu gorriak ere bai salteatu ingoitugu kopan sartu aurretikan, bale? Orduan, lagundu jazu, hemen dazkau abilak, mugurdiak, mazuzta hauek, erditi moztu, oida. Laguanakin, zorra, ras. Honekin ez, honek. Hobeto moldatze zeanakin, bai. Ondo. Egia esan, hobeto moldatze zeanakin. Erditik. Aurrea, erditik. Bai, bitanine, hola, pusketa oso kezgeotearren, nola horiek nahiko hondik dian. Horreko dena barroa. Eta birrindura ere, bai. Vale, hau listo. Bueno, eta inigo badakit, zu hasi zinala aktore munduan, baino gero baitare, beste nola baita juntzinela, eta gero berriro voltatu zela. Nola izan da ibilbidea? Hala da, bira, 17 urtekin hasi nintzen ETB-en, ETB-ek egin zuen lehenengo dramatikoan lan egiten. 17 urte nituen. Zer nioan hori? Amatinoren programa baten barrun antzerkitzio bat egiten zen, eta hor Ane Asegin Olaza eta Balentxikin, Ramon Balentziagakin, hori famili bat ginean, eta ni nera bea, semen nera bea. Eta Arantxa Horreta Bizkaiak idazten zuen, eta Xabier Elorriagak zuzendu. Ona. Repaso nahi den. Gero, hori bukatuta, gero, zerbait ikasi behar nun, edo, eta etxean eukin nun, presio nahikoa beste zerbait egiteko. Ja, honetaz ezin gaina gara egoetan, hontaz zein bizikoek, da ize ustek. Nahi badezu aurrera goingo dezu, baina beste zerbait serioago egin, ez? Beste zerbaitin paraleloki, horre fallo iten baizu, zer gauza. Hori da. Eta orduan hasi nintzen ingenieritza teknikoa ikasten. Arrasaten edola, honun nintzen. Bai, arrasaten? Ez que nera arrebak bertan nintzen. Ingenieritza teknikoa, bai. Eta egia zan ez du ulertzen zertzan hori. Nik oraindik ez dakit deribada bat eta integral bat zerbait ez dut ulertzen oraindik. Eta orduan hori utzi nun eta hasi nintzen diseinu grafiko egiten. Eta diseinu grafikoakin oso pozik egon naiz. Bartzelona jo nintzen lan egitea eta, 30 urtekin Holandako enpresa baten arte zuzendarian nintzen. Osea, bilbide polita izan nun diseinatzaile grafiko bezala, baina hori 30 urte nitula, hasi nintzen, derrepente pentsatu nostian. Aktori izan nahi nun. Eta aztutan neukan, eta orduan sartu nintzen, apuntatu nintzen, auzoan, Bartzelonako nire auzoan, zegoen eskola txiki baten. Eta bertan 2 urte hon nintzen, eta gozatu nun, hor konturatu nintzen, Bai, denboa ez hau denbora ibeira, lanian honian, Hori da. Eta horre asko balio. Eta orduan gero beste eskola batean apuntatu nintzen, hobeago baten,
eta bigarren eskola hori bukatu nuenean, ja, konturatu gabe ja lanean, neon antzerki gintzan, Bartzelonan, eta hortik aurrea, Bartzelonan antzerki pila inun, eta gero 2014ean Donostira bueltatu nintzen, eta eskeroztik, ikusentzuneko pila inditut. Esatik, gainea hori da, guendela 10 urtetik honea, hemengo ikusentzunekuak beste indar bat hartu, zinemak eta danak, ez da? Hori nireak, nire nahiare bai, gaina badakitela zurekin behin baino jotan tokatu dala lanian, behare Barcelona juntzan, ikasketak itea, lane aldi berian, baina gero, pixkanaka honea zinemak indarra hartu du, ez da? Eta, aktorek eta zorionez badakazue zereginak, ez da? Lehen omatezun ez bazinan Madrida juten dago Barcelonara, ezin zala, ontaz bizi hemen, ez da? Eta hemen, eskerrak ETV garaian, fikzio pixkat egiten zula, eta, bueltatu nintzenean, fikzioan hasi nintzen ETV-en, eta gero suerte dukinun, eta Ondila pelikulan sartu nintzen. Claro, esan duzun bezala, Ondillatik honea, euskal zineak gora egin du pila bat, orduan, Zorionez, da gudanontzako omenez, ez da? Ondo, eta, guain, zeitezu egun libretan, ez da dana izango sinema eta aktore lanak eta ez dakit. Egun libretan egia esan oso lasai hartzen dudara nik bizitza, Bai? Pasiatu, irakurri, adibidez, gozatzen dut egunero taberna baten, auzoko taberna baten, eta batzutan gozariak egite ditut ordu terdikoak. Oso lasai hartzen dut bizitza. Hori da. Gusta, eta oaintxe bertan egingo dudana da oporrak hartu. Oain Kataluniara jungo naiz, 2 astez, zentzu hortan pozik. Badaldakazu planikan, zein da... Lagunak bisitatu, porque... Emaio zu horrei 2 vuelta mesez, da bota masusta guztik bai bertara. Zerekin, honekin? Bai. Behitu hemen, inditena kopai, pixkat dotore jarri, eta hori ingoituguna dagoain, bete. 2 vuelta eman, eta masustak bai bertara gota. Eta baldakazu zerbait dola pentsatuta zein, han, Bartzelonan. Hori lagunak bisitatu, porque urte pila pasan ditun bertan, eta lagun pila ditut. Orduan, ondartzara jun, lagunak bisitatu, antzazlan batzuk ikusi, eta... Lasai egon deskantzatu. Bentxe bertan hori tokatzen zait. Ze garrantzitsua da, lasai ibitzia, deskantzatzia, Lehen hobetu, zoz ez bazuiten denbora galtzen aizeala, Hola, saldu ziguen gutxikitan gauza, Beharrezko hain beste produzitzea eta deskantzatu ere egin behar da. Ez bazu deskantzatzen gainak irozte zu ondo produzitzen. Hori da. Hori ni ondo ikasiet. Hori aita esatik, ondo ikasiek hori. Eta aktore bezala ikasi berrezu, lanik gabeko garaiak etortzen dianean, lasai hartzen, porque estresaratzen bazea gaizki. Bi arazo geho, bat berren, ez da? Bai. Garra itxura horrek, ez da? Bai, oso. Vale, hoi ingo deuna da honea, bete. Goiara kada batekin. Vale, utzi listo. Hau honea. Eta, sartu behar dugu honeaka. Goiara kada bat, konpota bat indeo ileia. Ileia gabe. Bat honea. 2 goiara kada bakoitzai. Bat bakoitzantzako, bat itzako eta bestian entzako, ez da? Ondo. Gaur ez gaitu jungo. Frutu gabe, gorputzian. Ona. Hoi danak zuzendari bezalare lantxuak indakoaz, ez da? Lantxuako lan meharrak, ez da? Bai. Egin nun labur metrai bat, film labur bat, amaren omenean. Amaren omenean? Bai, ama hiltzenean, bere etxea utxik gehiatu zen, eta etxe utxari buruz labur bat egin nun, eta bertako argazki zuzendaria zure anaia izan zen. Charlie Brown. Charlie anaia, Carlos Arguiñano. Junior, esaita, Eta ondo, buelta de xente mantzitun labur horrek, oso pozik nago, eta, amari ginion, beraz, pozik. Eta hori, berezia izango zan zuretzako, ez da? Oso. Sentimento... Gauzala, nik zuzendari ezala, ez dut, inoiz ez naukan pentsatuta zuzendari izatea, baina, hori, ama hiltzenean, behar hori sentitu nun. Etxea juten nintzen bakoitzean, ez nun ulertzen etxe hori utxik egotea, eta behar izan nun labor hori egitea. Zakit, barrutik atera zitzaidan. Ze ona, gauza horiek dira, bene-benetakuak eta bene-benetan balio duenak, eta besten bat etorriko zai, besten bat kasu jai datzita edo ze. Batzutan pentsatzen dut, baina ez, oraindik ez zaite horrela zerbait potentea etorri, baina etorriko da, bai, repikatu nahi dut. Hau, guain prestatuko deu, bilok elkarrekin jateko, baino hemen behitu ze errusiar pastela indeun, ehundoko frutu gorrikin lagungarri bezala, eta gaur gabian, badakizue, Nina filma,
jun, goxatu, eta besti gabe, ondo pasata, ez pasa, txutxe asko ez jan, bale? Agur!